Siriatik iesi Kroaziara iristea lortu zenun errefuxiatu batzea. Baina hauen Kroazian ere iesi zabiltza. Eman ezarren gure etxean, Sirian ginen bi mediku, baina norbaitzuk entzun ostean, gerrako hainbat prediku. Egin maletak ta kamioi baten, atzekaldean abitu, nik neukan guztia bitu, ieseitea delitu. Kroazian sartu ta hemen ere, ezin berdina aurkitu, nere aldean pobreziak mugak erraz zeharkatzen ditu. Nere aldean pobreziak mugak erraz zeharkatzen ditu. Ez dakit bihar zer izango den, ez gosari ez afari, laguntasuna ere tamalez, ez dut aurkitu ugari. Etxeko ateak jotzen ditut ta, berriz istea da sari, ezinaren bidaiari, ez dakit zer naizen ari. Naiz eta trabak ipini guri, ia edonon ugari, ipini trabak hango gerrari, ez iesi doanari, ipini trabak hango gerrari, ez iesi doanari. Esan bezala mediku nintzen, Sirian nengoenean, ta orain pizzak banatzen ere, jardun nahi nuke lanean. Ezina muga estua baita, besterikan ez danean, ta jendeak azkenean, hor jarraitzen du lehenean. Ia lapur bat banintz bezala, begiratzeko planean, lasai etxera joango naiz eta, aukera daukadanean, lasai etxera joango naiz eta, aukera daukadanean.